Bai, gaur Iruñan bildu gera, gure hiriburu historikoan, Euskal Herriko hiriburu historikoan, Euskal Nazioaren hiriburuan, Europako ezkerreko hainbat eta hainbat talde politiko. Gaurko honetan, saio bat egingo dugu, aukera izango dugu gauza askotaz hitz egiteko, hitz egingo dugu gerrataz eta gerraren ondorio sozio-politiko eta sozio-ekonomikotaz, hitz egingo dugu ezkerraren erronkaz eta honekin batera gizateriak eta Europako gizarteak eta jendarteak dituen erronka ezberdinetaz, hitz egingo dugu krisi klimatikoaz, hitz egingo dugu migrazioaz, hitz egingo dugu aberastasunaren banaketaz, hitz egingo dugu azken finean ezkerrak dituen alternatibak mahai gaineratuz eta ezkerrak beste relato bat osatuko du gaur baita ere hemen jendeari tresna bat emateko mundua bestera batetara eraikitzeko. Askoz ere sostenibleagoa, askoz ere bakezaleagoa, askoz ere justuagoa eta herri guztien burujabetasuna eta autodeterminazio eskubidea defendituko duena. Beraz, funtsean hortaz mintzatuko gera, guretzat ore bada hainbat eta hainbat talde Euskal Herrian jasotzea. Talde guzti hauekin batera horretaz hitz egingo dugu eta finean ere eta bukaeran hitz egingo dugu burujabetasunaz. Guk askotan planteatu izan dugu burujabetza eztabaida momentu honetan zoritxarrez ultraeskundarrak bahitutako eztabaida bada zentzu batean, baina gure ustez argi eta garbi esan behar da guretzat beste gauza badela burujabetza. Burujabetza da nork zer non erabakitzen du. Euskaldunok erabaki nahi dugu guztia Euskal Herrian lan eta bizi diren guztiekin eta erabaki nahi ditugu gauza guztiak guk. Besteak beste, beste politika publiko eta alternatiboak martxan jartzeko gure nazio zahar honetan.